Eta momentu honetan dago ia bi piloto zehatzetan Arrasaten eta Tolosaldean eskatu diogu Amaia Baldari, hortan murgilduta bilen ordezkariari esplikatu dezagula Amaia zertan ari zareten. Bueno, egun on denoi, ni lantalde baten izenean nago hemen, beak esan duen bezala, soziolinguistika klusterrean, hainbat eragile gabiltza hizkuntza aktibazioa aztertzen, eta, bueno, hoxe da pixka bat gaur aurkeztu nahi nizuena. Bueno, proiektuaren zergatia, zergatik abiatu nahi izan zen proiektu hau, gehien bat da, bueno, ba, euskalgintza soziala ikusten zalako apalaldi batean bueno, ba, geundela pixka bat, hori zan egiten zan irakurketa, egiten genuen irakurketa. Eta gero, plan estrategiko, hainbat plan estrategiko martxan jartzen ditugu herrietan, eta ikusten genuen hor pixka bat, euskaren erabiera sustatzerakoan ere, bueno, ba, ez genituela nahi genituen emaitzak lortzen. Bai? Orduan, iruditu zitzaigun, aztertu behar genula, beste esperientzia batzuetara hurbildu, eta ikusi, beste esperientzia horietatik ikasi, ba, bueno, ba, zergatik funtzionatzen duten beste esperientzia batzutan, hainbat alderdingatik, bai? Orduan, gure helburua nagusiki izan da ikerketa honetan, bueno, ba, herri mailan elkarrekin jarduteko modu berriak pixka bat aztertzea, ikustea nola jardun dezakegun beste modu batera, antolaketa eraginkorrago bat lortzeko gure artean eta aktibazioa lortzeko ba, herri mailan. Bereziki hori da pixka bat gure helburu nagusia. Bueno, lehen esan dizudan bezala, lantalde tekniko bat gabiltza honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia izan da bultzatu duena, baina bera teknikariek ere parte hartzen dute lantalde tekniko honetan, soziolinguistika klusterra bera da pixka bat lan honen koordinatzaile, eta gero gaude ba, soziolinguistikako klusterreko bazkidegean hainbat elkarte edo eragile. Hemen bera, Euskaltzaleen topagunea, Elujar eta Donostiako Udala gabiltza danak elkarrekin lanean esperientzia honetan. Bueno, lehen esan dizudan bezala, egina izan genuna izan zen, aztertu, ia beste leku batzuetan, hizkuntza aktibazio edo beste aktibazio bat, ez zaukan zer ikusirik igual euskararekin, ikusi, bueno, ba, beste elkarte batzuetan zerk funtzionatzen duen, bai? Hurbildu, esperientzia horiek ikustera eta euren kontakizunetik ateratzea ze gako dian garrantzitsuak aktibazioa gertatzerakoan. Orduan, bueno, hor ikusten dituzue ze esperientzietara hurbildu geran, alde batetik Astra kulturfabrika soziala Gernikakoa, bueno, ikusi nahi izan genuen hor esperientzia horretan zertzuk gertatu ziren, zeintzuk izan ziren eragileak, horren kontakizuna jaso nahi izan genuen. Gero beste kaldetik herriola, herrigintza egitasmo bat da, Otxandiokoa, eta hor, bueno, pixka bat hor ere aztertu genuen, ze antolaketa duen, nola ari dian gauzatzen proiektu hori. Gero Txakun, euskararekin zer ikusia duena elkartea bera, ikusi nahi izan genuen historikoki ibilbide luzea egin duenez, bueno, ba, ze gako egondian horretan, eta Euskal Herriko Mundu Martxa, eta bueno, ba, gaur hainbestetan aipatu den egian euskaraz bizi nahi dugulako egitasmoa ere aztertu genuen. Orduan ikusten dezuen bezala, bidia euskararekin lotutako esperientziak eta beste hirurak izan dira ba, kanpokoak. Ez genuen nahi bakarrik gelditzea euskarako esperientziekin. Nahi genuen ikasi ere beste leku batzuetan, beste arlo batzuetan nola ari dian lanean eta zegako dauden horretan. Orduan, bueno, ba, ikasi dugu, nik ustet ikasi dugula, atera ditugu hortik hainbat gako, guretzako garrantzitsuak dianak aktibazioari dagokionez, ez dugu deskubritu ilargia, ez dugu deskubritu gauza zerarik, handirik, baino bai uste dut ikasi dugula, arreta gehiago ipini behar dela, hainbat alderdietan aktibazioa lortu nahi balin badugu, bai? Eta hori izan da guretzako ikasbiderik handiena. Orduan, bueno, pixka bat ikasi dugu, esperientzia guzti hauetan behar soziala oso nabarmena zala, bai? Osa, paradigma aldaketa bat ematea nahi zan, esperientzia hauetan guztietan, eta, bueno, eraldatu nahi zan egoera bat, zegoen kasu goietan, pixka bat motor moduan aldaketa edo aktibazioa gertatzeko. Gero ere ikusi dugu guztietan, balio batzuetan ardaztuta zeudela esperientzia guztietan, eta balio hori gaina partekatzen zituztela
bueno, ba, erakunde eta elkarte horietako personek. Talde mator bat egondala guztietan ere ba, ikusi ahal izan dugu, eta hori funtsezkoa da, aktibazioa gertatu nahi balin bada, eta gainera talde mator horren ezaugarriak ere nolakoak izan dian ikasi ahal izan dugu. Bai? Gero, ikusi dugu harreman iraunkorra eta giro ona ere nola gatazkak egon arren, nola saiatu diren horiek bueno, abiska bat saiesten, konpontzen, bueno, gatazka horiek kudeatzen, eta bueno, ba, labur esatearen babes soziala eta ekonomikoa ere bueno, ba, zein garrantzitsua da horrelako esperientzietan. Orduan, hortik gako batzuk atera ditugu, ikasgai batzuk guretzako, eta beste kaldetik pe, hasiera batean planteatzen genuen, bueno, ba, bururatu zitzaiguna, esan zu, zer da hizkuntza aktibazioa. Ez genuen garbi ere, gure artean zertzen hizkuntza aktibazioa, zer iburuzari ginen, bai? Eta, bueno, nik uste dut donok ere, taldean gaudenok behintzat, partekatu dugula, bueno, ikuspegi txiki bat, ez? Eta, bueno, ba, guretzako hizkuntza aktibazioa, eta horrela definitu dugu, ba, hizkuntza realitatea, aldatzeko prozesu kolektibo bat da, aktibazioa, balio eta praktika batzuk partekatzen dituen talde batek, bai, era antolatuan, ekintzara antolatzen denean, ekintzarako antolatzen denean, eta ekintzarako izan daiteke gai ezberdinak martxan jarrita. Bueno, gaur egun Tolosaldean eta Arrasaten bueno, ba, ari gara esku hartze batzuk martxan jartzen, esperientzia horiek martxan dauzkagu. Tolosaldean bereziki nahi dana da, bueno, ba, galtzaundi gehien bat Tolosari begira egonda, eta bai nahi dana da, Tolosalde guztirako egitasmo bat martxan jartzea, eta pixka bat hizkuntza aktibazioa Tolosalde eskualde mailara eramatea, eta horretan gabiltza, eta gero beste talde badaukagu Arrasate mailan, ze hor, bueno, ba, mai bat dago, eta eragile ezberdinez osatutako mai bat dago, eta bueno, ba, ez dugu eraginkorrean lan egiteko modurik topatu orain arte, eta nahi dugu, hoiek danak, hemengo gako hoiek danak, aztertze, bueno, danak, edo aukeratutakoak, eta Arrasaterako interesgarriak dianak landu, berariaz, konstienteki, eta aktibaziorako ba, bueno, ba, danok pixka prestatzea. Bai? Orduan, bueno, ba, fase ezberdinak izan ditu ikerketa honek, hasierako fase izan zen marko teoriko bat lantzea, gero esperientzia horiek aztertzea nortik ikasteko, eta une honetan gabiltzana da esku hartze berezi horietan, ba, bueno, ba, ja implementatzen da ikusten ja gako hoietan bueno, hori landuta, pixka bat, berariaz eta definituta talde bakoitzak nola lan egin nahi duen, era antolatuan, etorkizunean eta nola antolatu behar garen, bueno, ba, ikusi benetan herri mailarako aktibazioan, bueno, ba, benetan lortzen dugun herri mailako aktibazio hori. Bai? Ordan ba, hoxe da. Eskerrik asko.